txiki, kueto prest? Egunon, hemen gaude egun bat berri zuekin. Prest momentu zoragarria bat gurekin pasatzeko? Goazen astera! Afnan, bihotz taupadak oso azkar ditut, eta oso urdurik nago. Baina zer dira bihotz taupadak? Ezagizu, orain. Hugo, Joritz, Adriana, Ilargi, Helene, Izan eta Amal Kardiologiari buruz hitz egingo dute. Kaixo, kardiologiari buruzko bitxikeriak azalduko dizkizuegu. Bihotzak 60 eta 100 taupadaka mugitzen dira minutuka. Bihotza ez da ostik borobila. Bihotz zakia ahal ditu taupadak eman gorputza kanpoa. Bihotzak korrikalari baten hankak baino gehiago eta arinago lan egiten du. Bihotzak bularraren erdigunean dago, biriken ondoan. Gure odol-lodi guztiak luzatzen baldin baditugu, bi aldiz eman ahalko zuen munduari bira. Bihotzeldu batek 1.000 taupada egiten du egunean. Gure bihotza ukabilaren tamainakoa da. Gizakiaren bihotza minutu bakar batean 5 litro odol ponpatzen ditu. Bihotzeko gaixotasunak garuneko isuria eragin diezazuke. Zure bihotze ritmoa moteldu egiten da garuneko isuri lo egiten duenean. Bihotz-atake baten sintomak desberdinak dira. Emakumeentzat eta gizonentzat zure bihotz erritmoa aldatu egiten da adinarekin. Hau izan da gaurko saioa. Urrengo saioan ikusiko gara. Aho txiki, kueto prest, podcasten!